adin desberdinetako 4 bikote gonbidatu ditugu, eta konfidantzari buruzko galderak egin dizkiegu. Goazen ikustera beraik pentsatzen dutena. Laguna gari. Jotza baino, kontentia rekortuna da zo, Bueno, niretzat konfiantza da, gustora sentitzea eta seguro sentitzea ingurune batean. Kontaba lizetia dana, beste pertsona. Askotan, deciditu izan dugu tutora, biak tutoretza batean. Eta noiz sentitzen den konfiantza berean, egiten dugunean lan batek horrekin. Ados nago, berarekin. Egin kontekatu esteriak gauz. Beran confianza. Que hoy es que esta demuestra la noche comisaría, no sé. Va. Pero ya, una sentencia